Euskal Autonomia Erkidegoan igogailu publiko ugari daude, gehienak udalen esku daudenak. Baina beste batzuk Jaurlaritzaren esku daude eta gainera badira 3 kontzesio administratiboan daudenak. Eta 3 daude Bilbon, Arangoiti, Begoña eta Solokoetxe. Jaurlaritzak zer egin nahi du igogailu horiekin? Traspasatu nahi dizkio Bilboko udalari, EH Bildu ez dago horren kontra, baina ez zaio ondo iruditzen erabili nahi duen modua, desordenatua eta negoziaziorik gabekoa. Egin nahi du kable bidezko legearen ezarri duen artikulu baten bidez eta gure ustez negoziazio baten ondorioz egin beharko litzateke. Horregatik legez besteko proposamen bat ere sartu dugu legebiltzarrean, esanez, lehenik eta behin negoziatu behar duela kontzesioak dituzten enpresekin berreskuratzeko igogailuak, baita ere kalkulatu behar duela zenbat diru inbertitu behar den igogailu horiek berriz ere martxan jartzeko, eta azkenik noski Bilboko udalarekin negoziatu behar duela ze pauso eman behar diren eta nork ordaindu behar duen eraberritzearen zati bakoitza. Guretzat eredua da Bilbon bertan Uribarriko auzoan Zumalakarregiko igogailuarekin egin zena. Jaurlaritzarena zen eta traspasatu zitzaion Bilboko udalari negoziazio baten ondorioz, eta gaur da eguna zeinetan bilbotarrek doan erabili dezaketen igogailu hori.